Horren mateuatzean ekarrizula belarroiek zer dia. Lorontzi dotore batiteko, eskontza batea juteko, zenda belarrak dira. Bueno, izan laike baitare, Bai. Bueno, bildu itxutor, alde batetikan, zenda belar bezala katalogauta daudenak, eta bestaldetikan, baratzatan buelta indet, eta ekarritxutan topa ditutenak. Eta horiek, bertan ateratzen zaizkizu nahi gabe, oso landatutakoa dira, edo hartu pixkat erakutsiko izerran bakoitza eta baten bat ezautzetola, baina galdu iten naiz da. Bueno, alde batetikan lorontzi hau ekarri dut, eta hemen ekarri ditut, bueno, nik uste nahiko ezagunak diala danak, baina hau izango litzake... Hoi, larren ateratzea, hau olua da. Olua da, bai, hori da, abena, olua. Vale, abena. Hoi zenda belar bat alda, o jaki bat da. Jaki bat izango litzake, bai, zenda belarrak eta barazkiak jakiak desberdintzaia azkenean zenda belarrek printzipio aktiboa dituztelako, eta bestia, printzipio nutrientiak edo, bai. Mineralak eta historik eta... Vitaminak eta beste guztiak. Baina euki alditure bai belar bate vitaminak eta mineralak. Bai, zenda belar batek eukitzake baitare. Baina bereizketa gehien bat hori da, elikagai bezala erabiltzen dan, edo printzipio aktiboekin sendatzeko erabiltzen. Ze printzipio aktibo topatuko ditugu landare horietan? Justu, esplikauko eskizut bakoitza zer dan. Bai, hemen daukau, abena edo olua, esaten dana. Hemen, zailkauko eskizut modu desberdinetan. Hau alde batetik jungo litzake, ziape txuria edo mostaza blanka edo esaten zaionakin. Eta beste hau izango litzake, beza, euskeraz txirta esate zaiona. Vale, txirta, bai. Hiru hauek... Hoi askoitea gana guantzako taolari, bai, bai. Hiru hauek erabiltzen dira ongarri berde bezala. Vale, ongarri berde, baina zer, baratzeako? Baratzeako ongarri berde bezala. Adibidez, ganaua eta ez daukaunok, simaurra eta bestean menpe ibili beharren, bada beste modu bat, ongarri berdiak erein, zeure baratzan, udazken aldea ere iten dira, eta gero, udaberri hasieran edo loratu aurretik enten dira, moztu. Desbrozadora batekin edo sega batekin moztu. Eta bertan utzi. Eta bertan utzi akoltxaua egiten. Hauek daukaten partikularia edo da, azkenean iten dutela atmosferako nitrogenoa lurrea sartu, eta orduan... Nitrogenatu, oxigenatu iten dute lurra, ez da? Eta orduan beste ongarrien funtzio berdina beteko lukete, lurra goxau egiten dute. Eta gero gaina, sega ondoren bertan gainean utzita, ite dute akoltxau hori, humus bihurtuko dana, eta hori ere izango litzake beste bigarren elikagai bat bezala lurrantzako. Hori, ez da, ematugu batzutan belar danak endu berdiala baratzetik, eta azkenean bizitzak entzen egia hortik ez da? Ni naiz justu kontrakoa, baina, ez que guain horrea guaz, eta gero gure bai adibidez maaztilan, guain maaztitan da beti belarra da otartian, beti leheno dana jata sulfatua bota eta dana erreta, eta bakarri matza utzita, orduan. Niretzako bizila ateatzeko bizila euki berda. Osea, bizila ekartu hori hola da. Gero bestalde ekarritut baitare, hauek bidian topa ditutenak baitare, baratzen duan, kukuloriak dira benetan... Zego eharra lan da berria, Kriston lore politxa da, eta gaina izenak, beak ez euskeraz da, nik uste hizkuntza gehienetan, ze importantean kultura hori, eta hizkuntzana, azkenian kukuloria deitze zaio honi, justu hau loratzen danean, kukuare orduntxe kantatzen aztealako. Orduan batak bestia izordio bere izena, gero hemen kilkerloria edo... Zenei, zer da dator gehiago, lehenu arrautza olioa esatean bezala. Hori berdina. Gero bestetikan hori aure osoikoa dana boton de oro urre botoia esate zaiona. Euskeraz kilkerloriare bai esate zaio, eta bestia bezalaxe, aure loratzen danean kilkerrak abesten hasten dira momentu izaten da. Eta bueno, pixkat aurra segituaz, hemen ja bai borraja eukiko genuke, hau borraja loretan, bere penka eta ostuak jaten dira, eta loriak bai, jateia ez dakit igual ez tezu jango platerka bat borraja lore. Baina osto batzu bota hola entxala da, edo, bai, hori da, petalotxo batzuk, loretxo batzuk jarri gainean, eta esate dute daukatela ostra zaporia, nik ez diet hartzen, baina hala esate dute. Txaseko zaporia aldaka orduan. Hala esate dute. Vale. Eta gero, bueno... A ber, emania zu bat, balde jan bat? Bai. A ber. Zeak, erdiko sepalo horik enden bertzaio, itxoin? Erdiko puntatxo hori, bai. Zatikan? Pintxa bengo izulako pixkat bestela. Alatu da. Hoixe. Kaola ikutu bat, itxasoko ikutu bat bezala, baino... Nik ez dira handila hartzen, baino ostrana... Ikutu bat. Hau gaten gaiut. Venga, atea hori.
Bai, atea bestian gainen abazu, Bai? Bai, bueno, ja horratea zula hor txatea, nahazun lekun. Oso ondo zoaz, txerrik itxarraka. Eta gero hor, lore naranja hori, nik uste hemen Euskal Herrian asko ikustena, ez da berez bertako landare bat, kalendula... Kalendula hori etxe askotan jartzea eta bazterra askotan dagoela, ez da? Oso ondo azten da, oso ondo azten da. Eta gero behar bai asko irikitea, gero bere lekutan astea eta bazterretan da asko ikustea ere bai astea labea, ez da? Azitik oso errez zabaltzen da, eta orduan bai pila bat ikusten dugu, eta gaina eukitzeu loria illa urte, osea, oain udaberrian izatea bai olako, esplosio bat, baino... Gero urte guztian loraldi bat baino gehiago izatetu. Orduan, bada, landara interesgarria, ze honek bai, zendabelar erabilera haundila duka, bai. Ekarri zuten ukendu hori egiteko adibidez. Badaka. Bai, hori kalendula nazan ukendu hori, eta erabileraik loria bera, edo nahi izan ezkeo, olio esentzialak, bai, bere landare honenak.